Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. COVID-19, koronavirus, koroi, zemat txakurri, beiri, zaldiri, pelutxeri jarriko zioten alako izenik. Jakin nahiko nuke. Argi dago arrasto utzi digula virusak, eta noski, ez dela berehala desagertuko. Orain badirudi erretiro hartuta dagoela, baina gutxien espero dugunean berriz ere agertuko da. Eta orduan, eskuntxik harrapatuko argaitu. Ni behintzat lehen agerraldiak sorpresa zarrapatu nindun, Ez genekien ezer virusaz, virus bat zertzen ere ez. Eta orain badakizu? Bueno, orain badakit virus bat ez dela bakteria bat. Lehen ez ginekien gauz asko dakigu orain bai. Galderikurrak baieztapenak baino gehiago diren arren. Alzheimerraren gaiarekin lotuta dagoen gene bat bikoizuta edukitzeak COVID-19 larria garatzeko aukera bikoizen du. Hala ondorioztatu dute ikertzaileek. Europan 36 pertsonatik batek omendu akatsori. Horrek 14 aldiz handitzen du Alzheimerra pairatzeko arriskua, eta orain ikusi dutenez, 2 aldiz handiagotzen du COVID-19 larria jasateko arriskua. Orduan, baliteke horrek azaltzea virusak zergatik hiltzen dituen adineko gehiago. Hoixe bea, Etxarri, eta gazte izan da ere gaixotu direnen kasua azal lezakena, hauxe, geneak. Gaitza larriago bizitzea geneekin lotu duenik ere bada. Sintomarik ez duten kasuak ere badaude, proportzioan kopuruz gutxi diren arren, Wuhanen bertan topatu dituzte olako kasuak. Izurritearen iturburu izan daitekeen hiri erraldoian. 50 herrialdeetako 600 profesionalek osatutako nazioarteko ikerketa batean, COVID-19 kutsatutako pertsonen gehiengoak usaimena eta gustua galdu dutela ikusi dute. Hori, virusa bereganatzeko lehen egunetan. Hori aztertzeak diagnostikoetan eta koronavirusak eragindako buru isurketa eta epilepsien zergatia argitzen lagundu dezake. Ez dakit zer denok erragoa, usaimen eta gustua galtzea edo koronavirusarekin gaixotzea. Ikote, hartu arnaz pixkat, Ez, guai da, Estepan aldami sentitzen naiz. Pixka gehiago nauzi. Pixka. Venga, bota gaia. Bueno, ba. Hau da, ezinbestean aipatu behar dugun gaia, beraz. Josu Erkorek Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak eta Nekane Murga osasun sailburuak agerraldia egin dute gobernu bileraren ostean eta Erkorekak azaldu du eskularruak, maskarak eta gel hidroalkoholikoak erosi dituztela Jaurlaritzako langile publikoentzat. Presazko prozedura bidez, hala esan du. Hain zuzen, 30.000 euroko erosketa izan da. Gaur-gaurkoz, maiatzaren 11-tik aurrera langile publikoen 165 itzuli da aurrez aurreko lanera. Murgak bere aldetik azpimarratu du ikerketa serologikoa beharrezkoa dela bilakaera ikertzeko, eta horretarako funtsezkoa dela herritarren konpromisoa. Geoz eta gehiago dakigu virusaren inguruan, eta kurioski asko lasaitzen nahi gea, Gehiagitxo esango nuke, eta ez diot nik bakarrik. Europar Batasuneko herrialde gehienak pandemia dela eta jarritako mugak arintzen hasiak diren honetan, erne egoteko eskatu du osasunaren mundu erakundeak. Mike Ryan larrialdietarako arduradunak egin du oharra, eta nabarmendu du, bigarren olatua etor daitekela COVID-19 aurkako neurriak arin egiten duzkero.
Bigarren olde hori bihar bertan hel daitekeela adierazi du Ryanek. Bien bitartean mugak zabaltzen hasiak dira Europar Batasuneko herrialde asko. Greziak eta Espainiak esaterako, uztail hasieran zabalduko dituzte mugak atzerritik doazenentzako. Mundu mailan Nazio Batuen azken kontaketaren arabera 7.700 milioi bizi bagara, 5,5 milioi kasu baieztatu dira. Amerikako estatu batuetan baieztatu dira positibo gehien, 1,6 milioi. Herrialde horretan ia 100.000 lagun hil dira, munduko heriotzen ia erena. Eta rankinak egiten hasita, Errusia da Amerikako estatu batuen eta Brasilen ondoren kutsatu kopuruan munduko 3. herrialdea. Azte datu pila, 10 kilo kendu ditu gainetik. Abixatu dizuet banik, orain programan zehar energia hori mantendu behar dezue, Zue jakingo dezue nola. Soberan dugu energia, nagusi. Adioni, bazenekiten egun 17 euskal presok dutela gaixotasun larriren bat, 2 presok 70 urtetik gora dituztela eta 36 berriz 60 urte baino gehiago. Ba hori da, Julen Atxurraren kasua, eta buruko isuri bat izan du. Gogoratuko dugu larrialdi egoera ezarri zenetik, presoek ez dutela aukerarik izan senideen bisitarik edukitzeko. Horren aurrean, Euskal Herritik urrun dauden espetxeetan preso dauzkaten 330 Euskal Herritar gerturatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari idatziz Jonan Fernandezek, Eusko Jaurlaritzako giza eskubide, bizikidetza eta lankidetzaren idazkari nagusiak. Koronavirusaren izurriak eragindako errealitate berria aipatu du Fernandezek, eta nabarmendu du egoerak hurrengo urte eta erdian ere iraungo duela ziurrenera. Sare eta etxerat elkarteek beren aldetik, 4 eskaera egin dituzte gaur goizean euskal presoen inguruan. Bat, salbuespen legedia bertan bera utzi eta ezinbestean eta berehala euskal preso guztiak Euskal Herrira ekartzeko. 2, larri daudenak eta 65 urtetik gorakoak askatzeko. 3, preso eta senideen bisita eskubidea itzultzeko, eta 4, gradu progresioa ahalbidetuz, baldintzak betetzen dituzten presoak askatzeko. Eta gaur kirolaren inguruko berririk ez aldaukagu, desinflatu egin altziate. Ojo, arrate, bota dizu! Ta zuri? Bueno, berdin du, entzun. Gaurko egunez 2013an azken futbol partida jokatu zen San Mames Zarrean. Ura bota aurretik. Ostras, ona! San Mamesark egia esan bazuen ikaragarrizko xarma, eta akustika berezia. Akustika. Ja esizate friki jartzen. Bueno, friki... Zinema maitaleentzat gaurko egunez estreinatu zen Centauros del Desierto pelikula, John Ford handiak zuzenduta. Eta bere protagonista John Wayne ere maiatzaren 26koa da, aktore abeslari eta zinemagilea hau ere. Eta musika efemeridei dagokionez, gaurko egunez 1920an jaio zen Peggy Lee musikari eta aktore handia. Konposatzaile izan zen artista askorentzat, Duke Ellingtonentzat besteak beste, eta erreferente beste askorentzat. Tartean, Ella Fitzgerald edota Louis Armstrong bezalako jazz munduko ikurrentzat. Ikurren artean ikur. Jazz trompetista handienetakoa Miles Davis 26an jaio zen, bere edozein solo ere izan liteke nere maite duta. Zorionak esan beharko genioke ere Lenny Kravitzi, 1974an jaio zen gaurko egunez. Eta maiatzaren 26 batez, 1976an kaleratu zuen The Beatles taldeak Ringo Starren ahotsean Yellow Submarine. Batzuentzat kantu graziosoa, beste askorentzat taldearen kanturik txarrena. Yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine. Yellow submarine, yellow submarine. 1988an Australian lehen aldiz antolatu zuten barkamenaren egun nazionala, herrialdeko herri aborigenei emandako tratu txarrak oroitzeko. Zapalkuntza, eraso eta lur lapurretez gain, 20. mendean Australiar gobernuak aborigenen aurrak baitu zituen Australiartzeko. Guai ongo zan bertako norbaitekin hitzeitea, Euskalduna edo bertakoa aborigena. Aukeratzeko aldezu Asensio enziklopedia jauntxi eta gurgarri hori. Nahi dezue, ala ez? Bai, Hombre, noski, bai. Este hor, egia esan, kriston movida dago, eta Australiako gizartea gaur egun ezin liteke ulertu izan gabe. Geroko utziko dugu agian, ez? Bai, bale. Eske, emozionatu dite naiz, Badakigu, bai. Itxoen, ezin dek aldetu gabe gehatu. Bota, mesedez, nire gogoz gehatu naizela. Batera? 1, 2, eta... Asensio, zenbat urte dituzu?
Ala, gero korduan, ala porai, Ainhoa Marzol izango dugu puri-purian dauden zin, telesai eta bestelakoekin. Etxarri, venga, gaur bai. Gaur saio akustikoan... Agustin Alkat eta elkarrizketa Matxin Epelde eta Peio Gorrotxategi soinu enpresetako langilei. Atzo, ahots berriak deskubritu genituen. Bai, polita izan zen, Nik gainera nire lotxa gainditu nituen. Ai, lana pilatzen ari zaio Peio gaixoari. Orain artekoa gutxi ez eta ahots berriak erregistratu behar. Lasai neska, asensiono lagarroan teknika barneratzen nahi naizta. Peio, maite zaitugu! Maite dutak prest? Kafeak prest? Maiatzak 26 ditu gaur eta asteartea da. Zuekin Inigo Etxarri. Txek, atxaldeon, zemuz zaiten zait. Ondo. Inigo Asensio. Iepa Etxarri ondo aitza zaizu eta entzulek ere ondo entzuten gaituzte, beraz, ongitorri, arratsaldeon. Hernández. Jango nauzula, arratsaldeon guztioi. Bueno, bi gauza kontatu behar dizkiet gure entzulei, oraintxe bi mezu bata Euskadiko Estadistika Zentrotik inoizko hitz kopuru gehien izan dituela gaurko bigarren kafearen sarrerak, hori bat. Eta bestea, Fernando Simonek berak. Zuen jakituria baliatu nahi duela bere estrategiak eta bideratzeko, eta, bueno, pentsatu dut, Hego Euskal Herrian behintzat, haren menpe gauden enean, kaso ekarpena egin diezaiokezuela. Bai, nik uste dut ondo etorriko zaigula ere Euskal Herritarroi euskeraz informazioa zuzenean jasotzea, beraz gu nik uste, ni behintzat prestu, Etxarri? Ni bai, esken laili hau hemen. Ez erraitik mezu, Etxarri, lasai, orain. Eta Simonen laguna egingo nintzakeni. Bai, baina tipo xelebre jatora. A ber, Etxarri, nola ditu Simonek? Ez dakit, perfekzionatu bardet. Vale, eski Simone euskera zentzuteko Etxarrik Simonen hautsa jartze balin badu, ja, badaukago. Baina ez dakit. Ez hizkuntzen ikuspegi bakarrik, hori ere, baino nahi duela zuen ikerketa gaitasuna, alegia. Ez bakarrik informazioa kontatzea, baizik eta adut ikusi zaituztela eta... Bueno, eta informazio komplexu hori guztia modu argi eta argigarri batean emateko gaitasuna ere pentsatzen dut baloratuko zuela, beraz eskerrik asko Simon, guk ere asko maite dugu egiten duzun lana, eta hori esan da bezala, gu pres gaude zuri laguntzeko. Amen. Ai, Simon. Uste no jarri bartzen una beste hori orain. Errotapian. Hombre, Paola, papatian ez daukat, baina. Ez baino. Asensio. Eta orduan, irukote hautsiko genuke? Ara? Nien hau nahi, akordia horruti hoketelako, bestela Simon bat erortze ditzen izuen nahi. Bai, errex. Ni ez dakit nimen gehatuko nahi hola garrolan egiten zuek Simonekin zaudeten bitartean. Segitxokoa perfekzionatzea, bai. Atzo argi gatu zan, nortzuek dakizuen ahotsa ondo jartzen. Ainazu bi personaje entzen ditun. Bai. Eta, bai, nori gustatzen zaigun ere, hori ere egia da. Ni esan naiz bat ere eroso sentitzen, sentsazioket beti ni naizela pixkat aldatuta, baina... Baina hor dago grazia. Bueno, aizu, Asensio barkatuko diazu lehenek moztu indizut. Sarreran. Irutu zaitetzela egokia sarrerarako.
Ez, egia esan sarrera dinamiko eta bizi baten Bai, ez? Beharra bagenun, ez? Bai. Baina ez, nahi baldima ez orain, ondo iruditzen baldima zaizue orain berreskura dezakegun momentu hori, eta, esaten ari ginen, 1998an, alegia duela 22 urte, ala? Australian lehen aldiz antolatu zutela barkamenaren egun nazionala, eta barkamenaren horrek badu historia bat atzean, ez? Asensio zuk azalduko diguzuna, zapalkuntza eraso eta lur lapurretak daudenak hor bakatarra milatuta, eta barkamen hori dijoa Australiako herri aborigenei zuzendua, ezta? 20. mendean Australiar gobernuak aborigenen aurrak baitu zituelako, haien hitzetan edo esango dugu australiartzeko. Bai, Lendik ez zirelako. Bai, pelikula asko, historia handia dago esan nahi hemen atzean, pelikulak ere egin dira, baina hitzak ondo erabilita historia asko dago. 220 bat urte badira, ez? Ara iritsi zirela, lehenago esploratzaile batzuk ibili ziren, baina behin batez ere Erresuma Batuak menpe hartu zuenean Australiako isla handi hori, hortik aurrera sarraski ikaragarrak egin ziren, eta umeen lapurretarena nahiko garaikide, baina tartean lurrak eta borroka bitartez lortu ziren, eta kolonoi esaten zitzaien, borroka bidez lortzen duzuena izango da, eta bertan zeuden aborigenek ez zuten espero horrelako erasorik, ez zuten espero gizon txuri ura itsasoaz bestalde bertara iritzitekenik, beraz, bai, gauza asko gertatu dira, aurrena, akaso garaikideagoa delako eta oso gogorra delako, ez, soziologikoki kultura eta gizarte eta izakera aborigen hori mozteko, idea bikainok izuen horbaitek, ez, umeak lapurtuko dizkiegu, eta horrek kultura eta hizkuntza transmisio guztia etengo du, eta gainera bide batez nahastuko ditugu kolonoekin, eta kau, ez? Eta hor, asko hitz egin da, asko idatzi da horren inguruan, entzuten ari gara horre atzean, ez? Archie Roken, they took the children away, umeak eraman zituzten, baina esango nuke, Australiak bizi duen trauma psikosozialetako bat dela, edo akaso trauma psikosozial horren arrazoietako bat. Eta, ez da gutxi gobernuak paus hori eman izana, baina nik esango nuke oraintxe Australiako gizartean bertan ere gazte askok eta australiano peto askok oso gaizki begiratzen dituztela, inongo respeturik gabe tratatzen dituztela australiarrak, australiar jatorrizkoak, aborigenak, eta oso historia gogorra daude, hor esan diazuen, naizen dutela korte bat. Eta zuk hori bizitu duzu lehen pertsonan. Bai, zure 11.000 bizitzetan, Australian ere izan zara. Bai. Eta horko istorioak eta bizipenak ere jaso dituzu, ez da hor bakarrik egon zarela. Ez, gogoratzen dituzu eta... Bai, ez da inbeste, eta normalean bidaiatzean gustatzen zait lekuari buruz jakitea, kasu honetan gainera dokumental baten grabazio prozesuan nintzen, orduan bereziki jatorrizko aborigenekin harremanetan izan nahi nuen, eta izan nintzen, eta hori historia oso gogorra daude. Lehen sarreran nahi zenuten ahotsen bat entzun, eta ahots bat jarriko dizuen, naiz eta gogorra den, eta gero azalduko dizuedan, ingelesez ulertuko diozue ziurrenik, baino zer esaten duen. Right on this side was the 1928 massacre. A lot of our people were killed during the 20s because of the drought, because he wanted the land and push everybody out. All around here is all just a dead skull. Kosta egiten da. To this day, we celebrate Japanariri 90 years of Cornish massacre. Ulertzea, baina azalduko dizuet bertan kontatzen ari dena. Hau izan zen iritsi eta lehenengoan muturrean esaten den bezala. Desertu zentral... Hilketa batzu ez ari da, ez? Bai, bertan bere arbasoak hil zituzten. Baina nik enekien hori.
nik banuen fixer bat Australiako desertu zentralean, harkarremanetan jarri nindun Japanarirekin, Japanari oso gizon jantzia da, aborigenen artean ikasketa unibertsitarioak burutu zituen lehenengotakoa edo lehenengoa, eta arg esan zidan, leku bat erakutsi nahi dizut, eta guazen, orduan guk egin genituen 6-7 ordu desertu zentraletik barrena, todoterrenoz, han joen du muizeneko kolektibo baten gana, eta handiken beste 2-3 ordu, eta flipantea zan, zetipak esatzen arbol hortan, ezkerretara, beste harri hortan, eskubitara, beste arbol, da hola, 2-3 ordu. Ja, horiek ziren bere erreferentziak. Eta irizerakoan kontatu zidan, berarentzako oso leku garrantzitsua zela, bertan bere arbasoak hil zituztelako. Eta horrekin, ulertarazten du, berak nahi zuen, abia puntua hori izatea, ze ulertarazi nahi zuen, nun ginen, ze zapalkuntzan mota jasan zuten, eta oso historia gogorra daude, nik gogoratzenetan bat kontatu zidatela, emakume batena, bere senarra australiarra zen, kolonoa zen, bere aborigena, eta bigarren mundu gerran, bere senarra gerran hiltzen, Britaniar bandoarekin ari ziren australiarrak borrokan. Gobernuak emakume honen gana bueltatu eta jakinarazi zionean bere senarra hil egin zela, bere 3 seme-alabak kendu egin zizkion. Alegia, diru laguntza bat eman beharrean eta esan nahizu zure senarra hil egin da, baino tori, umeak zizkion beste hainbat laportu zituzten bezala. Ume horietako bat, abogaziaren munduan, ibilbide ona egindako izan zen, berak kokatu zuten familia dirugo batean, eta lortu zuen, eta orduan bere borroka urtetan, hamarkadetan izan zen bere ama zena aurkitzea. Eta aurkitu zuenean, berandu xamartzen, hilda zegoen, baina jakin izan zuen beramaren inguruan, eta jakin zuen bere amak burua galdu zuela, eta aborigen askorentzat Australian sortu ziren ospital mentaletan edo psikologikoetan, pasazuela bere bizitzaren zati handi bat, eta berak jakin zuenenako honen inguruan hilda zegoen. Eta horrela, ehunka eta ehunka kasu daude Australia guztitik. Beraz, bai, barkamen egun honek noski zentzua dauka eta askok oso konsienteki bizi dute, baina Australiako gizartean oraindik ere nik uste asko dagoela mentalizatzeko eta errespetutik aborigenak tratatzeko, baina borroka komplikatu da. Eta ez izu gehiago kontatuko, zedak ikusten duten bezala Australiaren aborigenen inguruko historiak ez dira animatu egiak, orokorrean sufrimendutik eta bortxatik sortutako historia dira. Eta saio bat hasiera emateko ere, agian ez dira oso. Ez, baina eskerrik asko, Asentzio oso polita, eta denok jakin beharrekoa, ez? Asentzio. Bai, nahi flipatzen nau, batutan jendeak hitz egiten dizu Australiataz, ez oporretara goaz Australiarra, eta aier sokea, edo, uluru mendira, edo ez dakize ondartzetara, eta, bueltan 3 astean, eta akaso, zara enteratu, zer lur zapaltzen aritu zaren, zer hor, eta ulurura ezibidei batera joatea ulertu gabe bertan zen movida dagon, eta nik uste zentzugabekoa dela. Beraz, bai, animatzen dut jendea, Australiara bideiatu behar balin badezue, irakurri honen inguruan, badao jende pilo bat, aborigenen eskubideen inguruan eta hitz egin godizuena, eta nik uste lurraldia beste modu batera ezagutzeko aukera badagoela. Oso, onda. Emango Diego, orain paso maite dutei, ala zer? Bai, nik uste nuen enongo maite dutekin hasi behar genuela, baina ordenak ez du produktua aldatuko. Beraz, aurrera. Arrate hasizu. Bueno, nik besterik gabe gauza txiki bat, baina niretzat garrantzia berezia daukana, tok bat den, nola esaten da, trastorno obsesibo-kompulsibo bat, baina baditut horrela mania txikiak, adibidez, plazer ematen dit, maniatxi batzuk. Maniatxi! Ándale! Maniatxi batzuk, plazer txikiak edo plazerra ematen diatenak. Adibidez, atzo aipatu zenuen Asentzio, hilak edo maiatzak 25 zituela, eta 25 bigarren kafea genuela. Horrek esan nahi du, egunero, aste honetan behintzat, kointzidituko dula egunak eta kopuruak, ez? Eta gaur, maiatzak 26 ditu, eta 26 saioa da. Eta niri plazer ematen ditorrek. Eta horrek esan nahi du. Bai, hori da, notizia hon bat, gainera. Konturatu zara notizia ona badagoela horren atzean. Aste guztien iraungo dizula pozonek. Claro, hori da, aste osoan zehar, gero ja ez dakit noiz arte ez duen berrizko intzidituko, baina, hori, eklipseak bezala nola noiz behinka
elkartzen dira, hori, kasu honetan aste hau izango da, eta niretzat, plazer txikia da. Eta hoxe, friki matematikon bat kalkulatu lezakena hola errex, zenbatero gertatuko zaiguna, hau eta bar. Baina guri zuzen harrapateak igual poz gehiago ematen digu, ez? hori da, bapatean etortzeak, ez? Eta, ze maniatxo dauzkazu zuek gehiago? Gustatzen zait, de hecho, maniak ezagutzea, jendaren mania. Zin maniatxiak dituzue! Ezakit! Gaur, Pentsatu barko nuke. gaurtekira botia eta aurkitu dut trastosken artean, Mexikoko bideira garritako bat. Lotuta. Ai, ama! Ai, baina zure loturak! Non dago loturen papera hemen. Nik adiez daukat pintzekin, ropa zabaltzen dudanean, pintzak jarri behar ditut denak kolore berekoak. Behintzat, lerro bakoitzean, soka bakoitzean, denak kolore berekoak. Eta demagon daukadala, ez dakit, nire bikotearen arropa eta nirea, ez? Nire bikotearen arropa agian kolore batean, eta nirea bestean. Edo, horrelako orden arraroak egiten ditut, baina beti nolabaiteko ordenean egon behar dira. Nik badakit mania dauzkadala, baina pentsatzen nabil etxarri botazuk, zestak ondo. Ja, eske nire pentsatzen nabil, baina, ekoko ditut pila bat. Igual, ezagutzen hauen norbaitek entzuten badu hau idatzi dezala. Ni Euskal Herriko pertsonaia ezagun nahi Ez, zen. etxekoak esaten dut. Hori da, arrate jakintxua. Bai, bueno. Jakintxo horrela, kafea eskuan daukadala, Ezagutzen hauen edo nor, idatzi dezala, saiora, bai. Etxarri, ganalketik daukezu hor mikroan emateko? Zer, igotzeko, igo? Bai, bikin bat. Eske lehen iritu zait, altu eginekala. Baina ondo, bai. Baina beto. Igual, urrutik, bai, hor guai, bai. Vale. Por cierto, Bueno. matematikalari frikirik ez dakit, baina gure ekonomialari frikiak idatzi dugu dagoeneko, irati transitateko, barkatu, hilako 31 egun ditu gehienez, beraz, hau ez da berriz pasako. Ez que hori pentsatzen. Ai, ama! Hau Hau karrate. Naiz arratean, nire buruan zion, 100 da pikuak ere gertatuko diala, egia da. Claro. Osea, esatezu, 30-tik 100 bat arte, Ez da gertatuko, gertatuko. Eta gero, aurrera gertalitek, noiz, baina, bueno. egia 31-tik, Hau da, lehenengo aldia zela, izan daiteke, hobea, okerragoa, baina lehenengo aldiak beti du. Ez da gitu, holtza bat gozaren lehenengo kontzertuaren oroitzapena, etxarri. Hori, ja izinaten pentsatzen beste zerbaitetan, ez? Zeman lehen aldi, ez. Lehen aldi pilo bat daude, ba. Bai. Jo, baina nik ilustrazio eske batzutan memoria oso txarra daukat. Eta gauza asko, Nik mania batzuk, hola, badituko mania, goizean dutxatu horretik eskuak garbitzea adibidez. Olako, ez dakit, erako, ez, bai, dorpegia garbitzea dutxa sartu horretik, edo olako. Mania bat. Bota. Beti lehenbizi ezkerreko galtzerdia eta ezkerreko zapata, eta gero eskubiko galtzerdia eta eskubiko zapata. Lehenengo egitan? Nik lehenengo galtzerdiak eta gero zapatak. Ze ona. Baina beti ezkerretik eskubira. Eta lehenengo galtzerdia gero zapata, eta gero lehenengo galtzerdia eta gero zapata. Nikolakoak ez. Gero azker gauzak, mania. Maite ditut gauza hauek. Atako dia, saioan zehar. Ja, igual goratzen jotea da kontua, Batean hor botako izo. Bueno, Agustin Alkat daukago hemen, hostia, goatu naiz! Mesedez, ez. Badago mania ere kablea jasotzeko moduari dagokionez. Eta mania ez, hori da erlijio bat eta bakarri dago modu bakarra. Modu bakarra ondo. Jasotzeko moduaren arabera, trastorno psikologikoak tipifikatu daitezke. Ez, dago modu bakarra kablea jasotzeko. Bokatekin bezala, ez? Dala ondo, eta punto. Ez dago este moduik. Baina, etxarri, jende asko zautzen dezuzuk, kablea gaizki jasotzen dituna. Eta horrek zerbait esaten du, bere buruari buruz, eta bai, bokadiokin bezala arrate. Bai, ez. Jendeak katalogatzeko moduak eta moduak daude. Eskatuko dizugu beste batean, egiteko... nola deitzen dira? Ez begiratu horrea, Nola deitzen dira? Ez, nola ditzen dira, tutorial bat egingo diguzu nola jasotzen dira. Video tutorial honetan. Kableak. Bai. Hori da.
Txanda pasa, Bueno, pasa nik- txanda, nik- txanda pasa. Nik nire maite duta Zuen maite komentatu duta, nahet, hori da. usten baiazue eta denbora baldin zure badago. maite dut. Vale. Nire maite duta da, agian berandu izan bar nabil, baina atzo deskubritu nun Instagrameko kontu bat, eusnop azpi barra bat ditzen dena, horrelako zerbait. Aha. Eta ikusi nun argazki bat, montaje bat, teintzian kriston grazia. Igual ez daka graziarik, baina nik kriston grazia intzian, eta da nire gaurko maite duta. Dela, oain streaming bidez ikusten aizatenak ikusiko ez dute. Dela hau, dela, agertzen da, Unamunoren argazki bat, eta azpian agertzen du, ergatiboak sobrevaloratuta dago. Berriro irakurri. Ergatiboak sobrevaloratuta dago. Txin, baina Unamunok nola esango zukien hau? Bizkaitarrez. Bai, ez da git. Ergatiboek sobrevaloratute dauz. Oso euskaltzaleare etzan Unamuno, Osea, A ver, arpegi horrekin. Ergatiboek sobrevaloratute dauz. Hori da. Eta sobrevaloratuta V-gas. Ubegas, bai, neukola idazteot. Bueno, bai, polita da, gaina oso dotorea da. Hau meme bat kontsidera daiteke? Bai, dituzte pila bat, Oso hau txukuna. izan da... Bai, maite dut nik ere. Hau eta Fitoren beste bat, ez dutena jarriko, baino gomendatzen dut. Bueno, esan duzu, Hartutik nola ikusi. esan duzu kontua? Eusnop _bat. Barra bajua. _bajua. Beko marra. Beko barkatu. barra. Eusnop arratek nahi duen bezala, bat. Hauxe da, hementxe dago, Ai. horrela. Oso Hemen ondo. publizidadea Txiskola, egiten, ez dut inorrez agurtzen bertakoa, asentxorentzat. Osea que- Eta Gustoa izate. hoxe. Zer? Gusta izate, eska ino Ez, amar zoltzai. zure- Bai, nire eta maite zure maite dute. dute erantzun behar dago. Ja, Nire maite duta. Nire maite duta da... Ez da existitzen? Ah. Bai, nire maite duta da, badidez, tekila. Tekila nire maite dutetako bat da. Eneukan bezatuta, baino jake hasi zeaten hemen, agento mexikanoa eta jartzen eta ez da gizer, bai, Arratea hor agabiako bat, eta gero gauen txupito bat hartuko tekila horrena. Gure omenez. Bai, zuen omenez, eta Oso ondo. Mexikoko lagunen omen. arrate gu, Oso ondo. Tolosara juten azten ganean, jongo gara trenez, ez? Bai. Ze ikusita Tolosaldean dakaten alkohol konsumoa, Guri Igual- ere zipriztinduko digu. igual ez dut Zaigu, kutxean, digu. nahi. Horrek, ez? Ez dakit ze fama jartzen ari zaten jendeari, baina Tolosako jendik Men, Eatu- normal, aktual. igotze dituzu gintonikan argazkiak eta oain lo hartzeko tequila eta ni enago aurka, Osa, inaiz alternatibak bilatzen. Ez, garbi dago, ez zuek ere edan behar baduzue, trenez etorri behar dezuela. Hori da. Hori, bai, horretik. Bestela koltsona eta botako izuet hemen etxean eta ingo duzute. Manirekin, pasaia, maniren Tolosa. ondoan. Manirekin. Ai, Bueno. ezagutuko dugu. Gauzat esango izuet, hemen ari gea iniz baino frikigo eta batez ere, atzoko friki arrotasunaren nazioarteko egunaren akea pasatzen ari gara. Aje friki aldu Ainhoa Marzolek, Bartzelonatik. Ainhoa Marzol, Arratsaldeon. Kaixo, Kaixo. Zen. Izan altzen, Leon, frikiak. friki arrotasunaren desfilerik etzan egongo Bartzelona, gara jontan zaila, Ez, baina. ez nun ospatu, eta behitu, ni gaina bizi naizela friki auzoan, hemen denak gea komiki dendak, dena maijoku dendak, dena hola hemen Zein da nire friki auzoan auzoa? inbitzen dira. Bartzelona. Forpienk, Arko del Triunfo inguru guztia. aha. Aha. Ez dakit ibili zeaten hemendikan, baino bai da epizentroa. Hemen dauzkazu otakuak dantzatzen kalean, dena hola super, oso guai. Bai, asko gustatzen zait, bai. Kontatu, Ez naiz juten, baino, bai. Aha. ez da bat gaiti. Ez nekien, ez nekien. Ainhoa Marzolek ez zuen atzo ospatu, baina txekoranak egin zituen, eta ekarrik dizkigu puri-purian diren hainbat proposamen, batzuk musikatik, besteak zinemagintzatik, besteak telesaili dagokionez, eta musikaren bide horri heltzeko Carly Rae Jepsen, lehenengo horrela, izen agertzen dena, Marzol. Carly Rae Jepsen, bai, eske Carly Rae Jepsen dan ere benetako frikismoa. Hemen dago. Ze naiz super fan Carly Rae Jepsenena eta bere histori guztiarena eta dena iruditzen zait super guai egiten duena. Zuek igual ezagutzen duzute Carly Rae Jepsen orain dela urte batzutatikan, Call Me Maybe egin zuelako.
Eta ez dakit gorrotoa edo amodioa diozuen horregatik. Buah. Nik esan bar dut, basea gustatu zitea dela pila bat, ez dakit beak egin zuen, baino... Ez, beak produktoreak eukitzen ditu normalean, baino, bai, nei temazo bat iruditzen zait, oso sona, Call Me Maybe. Baino, ulertzen dut igual gehiegi entzun genula. Hori da. Hori du txarra. Hori gertatu zitzaien baita ere Bruno Marsi, Bere... Baita. Mark Ronsonen abestiarekin. Hasieran, ze temazo ezakitze, eta gero... Hori, happy, ez. Happy ez. Happy Bruno Marsena da. Jode, Bruno Marsena. Uptown Funk. Hori da. Dos. Edo Get Luckyrekin ere berdina pasatu zen. Ze temazo, eta gero... Gero ez duzuen entzun nahi gehiago. Carly Rae Jepsenek disko berri atera du. Dedicated Side B, sorpresa, aurreko ostiralean atera zuen, eta Carly Rae Jepsenen historia, bere karrera musikala oso xelebrea da, ez? Esateko, ze Carlyk entzuna zan, Call Me Mayberekin one hit wonder bat izan zan, izugarriko ezkoarrak astaukizun egun batetikan bestea, eta arekin nazkatuta bezala, datorren diskoa egin zuena 2015ean Emotion deitzen zen, eta oso landua zen disko hau, pop ingurutikan, bihurtu zen kultuko disko bat. Azkenako gero, bai, LGTB inguruak bultzatu zuna asko, behaien ikono bat bilakatuz, eta gero indiak beak apropiatu zuna, ez? Hor bideoa ikusten danean ere, ikusten da Jack Antonoffekin, dala Bleacherseko kantantea, eta Lordei ere produzitzen diona, eta, indie munduan ibiltzen dana. Eta aurreko urtean, Carly Rae Jepsen adibidez, Primavera Sounden ibili izan, bere gira guztia ikusteko. Eta... Urrengo proposamena entzun horretik einoa, edo honi remateman horretik entzungo du horrela, aurrean kantua. Give me seasons. I'm holding your hand now. This loving could save me. This love isn't crazy. No way back. I feel it, back. I never push my feet up into this no, I know. Naiz super fan. Egiten duen guztia. Zeona. Gomendio fuertea hau. Eta gero pasata orduan beste gomendioa, guztiz kontrakora pasata. Postpunkera. Belakok kanta berria atera dulako, Profile Anxiety deitzen dana. Eta gainera askoz gertuago geratzen zaigun taldea, Gertuago. Etxera. Venga, entzun eta ikusiko dugu. One more name to know who do it. Look through my reviews, check out the references. Won't pay for my drink if I can get one for free. What is this a fake? What's the point anyway? No wonder you think I'm swimming in gold. I play my cards well and this game is too old. Think you know me well, cause you can spell all my names. Or my moves thanks to Belako ondo dago, behaien musikaz aparte, egiten ari dian gauza guztiengatikan, ez? Azkenako aidian iniziatibak hartzen behaiek oso aurrerakorrak dira egiten ari diren guztian. Beraiek ezakit bakizuen, baino plastik drama diskoa presteukaten, eta koronavirusa etorri zanean, hau atzeratu egin behar izan zuten, ze oso zaila delako disko bat fisikoan ateratzea,
horren besteko trabak daudenean, ez? Baina bai egin dutena da, tour bat organizatu dute, eta orain ekainean, bai Madriden denian eta Getxon egingo dituzte kontzertuak, eta hau aurrera eramateko egingo dutena da tour hau autotour bat bilakatu. Drive-in Hau bat, da, kotxeetatik ikusteko, hoi da. no? Orduan, dala gauza bat, ja aizian aiten iparraldeko herrietan, eta, bueno, hemen ez da inorritan hau. Orduan, berezi. Aber animatzen zaizkigu, egunen baten belakoko lagunak akustiko moduko bat egitera. Hor ere badago tolosar bat, ez? Noski. Nola, ez? Non ez, hori da. Nolako Nolako inor izango baino litzateke. gertu dezu. Bai, gaina Lander hemen azpian egoten da. Ez que ikusten. Topatzen dut. Baserri taberna da, beraien, bueno, Landerren eta ingurukoen gotorleku txikia. Eta... Itxaron, agian Oh. gu ez gara eguzkiaren bueltan birakari eta zuk baduzu nola baiteko indar berezi bat, Asensio. Agian hori da, sekretua. A ber, garatu pixka gehiago. Nere teoria, ez What? dakit. Daukazula lurra planeta zure inguruan biratzen ari dela agian gehiagitxo da esatea, baina agian baduzuzuk zerbait hor berezia zure bueltan da bilena, ze bestela, ez dakit, eta hainbeste bizitza, hainbeste jakintza. Nik gauza bakarra erantzun diezaioket honi, Arrate. Zer? Ez arkatu baina. Uste non jarriko zenula zure galante ahotsa, eta erantzungo zenula zeo ze rollo... Badago El Gran Gatsby olako zerbait. Badago esaldi bat oso... bueno. Ze pelikula da, Sorrentinoren, Paolo Sorrentinoren, Roman egiten duena, Ainhoa Marzol, La gran belleza. La gran belleza. Ikusi eta. Hor bada un momento bat esaten diola, me estás acariciando peligrosamente el ego. Ba... Ikusten? Ja, ez da zaitut. Nere teoria izugarri bai estatu berri duzu, ez dakit konturatu zaren. Egoa, lastan dut diozu, Asensio. Bai, por cierto. Ez entzuleak ados baldin bazaudete, babes nazazue! Entzulei, por cierto, entzule batik idatzi diguta, azken aldian, ez dakit mugikorrarekin naiz aklaratzen, baino, entzulatek esan digu lehen Australiaren inguruan, eta Espainiak Ameriketan egin zuen sarraskia ere, egunen batean barkamena eskatuko aldu, edo Euskal Herrian egin duena eta egiten duenaren ere. Bai, eta noski, Australian aborigenei nongoa zaren, eta ze bizi duzun kontatzen diezunean, empatia asko zerrexago. Sortzen da, ez? Sortzen. Parentesia itxita, belakoko Lander harrapatzen detenean esan barrio, Lander. Ja, dena zuregatik etorri da. Akustikoa nahi deu, baina lehen bailen gainera, alde zuen moduan, sasi akustiko. Hor, zure atzean bateria sartzen da, ez? Montatu dezake. Hemen. Bai, zakit, bea bakarrik. Baita ere. Bateriakin. Lekalari martxa. Lasa jumeak Alicantera izten ari gara. Ja oso guti falta Alicanterako. Tipua. Ema falta da? Ai, ama. Ze gerra eman diaten, Ainhoa Marzol bi hauek, etxerik garen, eskeikian, eskijope, Eske zurekin nahi dugu. Ikusten aldezu Ainhoa Marzol jatzen. Bera etxetik ari da, eta etxetik jarraituko du, ze bartzen. Ainhoa Marzolek ero guri deitzen digu, zu ez zaudenean, eta orduan hitz egiten dugu lasai. Por cierto, atzo ezagutu nun zure izpa. Ja, esan ziten. Esan ziten. Gainera, Bai. Nola ez? Maskarakin tego musukoakin eta aizitzaizkigun bio izketan hola, como ezatuko bagina bezala, nintzen aklaratzen ezertaz. Markatu, parentesiaren barruan. Osea, betaurrekoekin eta maskarillekin kaletik agurtzen duen jendea, osea, zertaz oazte? Osea, a ver, parentesia, jazta, esan dut. Ai, ama. Ainhoa Marzol, nik aipatuet Paolo Sorrentino, ze gustatzen zait asko, eta La Gran Belleza pelikuli bada, baina zuk, ekarri dizkigutzu, beste pelikula proposamen batzuk, noski, puri-purian daudenak, eta beste zuzendari batzuk, eta artean, Christopher Nolan ez dala edonolakoa, eta ez dela hola, zarata gehien atera gabe bizi den horietakoa. Ez, esan ez, beha beti dago, zurrumurraren inguruan. Eta, bueno, pelikula berri atera behar du,
Eta pelikula atera baino eta ezer atera baino lehenago ja mundu guztia ere hortaz ari da hitz egiten. Ze trailerra Fortniten atera zuen. Edo Fortnite, edo ez dakit nola. Ibiltzeaten noiz zait? Zer da, joku bat? Lehenengo aldiz jokatu nun. Joku bat da. Atzo ere? Abitu. Bai? Mira, zer gertatu zen atzo? Amatxo Zuk ez maitia. duzu loik egin, oze? Joe. Kusten, bizitza paraleloak ditu. Nolanen pelikula baterako? Ez, bai, lagun batzun etxean nintzen, eta Nik hau ikusi dut. euren semeak esan ziten Fortniten jokatu nahi zula, eta nik enekin nola zan. Baina jarri nintzen, nahiko txarra naiz. Tira. Premiera horatera zuten. Eta esaten... Bai. Eta esaten dutenez, ze, claro, informazioa ere dator pixka bat gutxinaka. Eta ordu nahi dia esaten ere pelikula atera behar dula Fortniten ere. Ez dakigu. Hoi komentatzen dute, baina ez dago detaila handirik. Baina egia da, bai dala, oain dala aste batzuk ere, zer esana egontzala behakin, ze berria mantzuten pelikularen DVD edo Blu-rayarekin batera, liburu bat aterako zutena honen making ofaren inguruan. Eta hainbat edabide hasi zian titularrak egiten, esanez, pelikula ulertzeko liburu hau irakurri beharko zenukela, ez? Eta, bueno, hor dago beti Christopher Nolanekin bi talde egiten dira, asko gustatzen zaiena beraien pelikulak eta pixka bat atzera bultzatzen dienak. Esplikazio behar honek eta, bueno, ematen dituen esplikazio guztiak. Gehien bat. Bai, ze super sakonak dira, ez? Bueno, bai, sakona, eske hoi da, putzu bat sakona da, inoiz itxasua ikusi ezun batentzako. Orduan... Itxoin, barkatu. Gaineti pasa zaitu, Asensio. Gero nire kontra etorriko diala, ez, baina eske egia da, pixkat. Ni ez nahi zalea. Nahi zaitu sondo dut. Nei gustatzen zaizkit, baina erdia ez dudala ulertzen. Orduan esaten dut, hori, askotan gelditzen naiz ez ditu dala ulertzen. Baina ikusi barezu berriz. Eta gero berriz. Orduan azalpen horiek agian, bai, logika daukate, ez? Baina igual zure azalpen bat ateratzen dezu baita ere. Osa ez dezu zertan besten... Bai, hori da. Igual ez beste modu batera ulertzen dezu. Eta horrek balio du. Noski, hortako daude, ez? Bai. Fornite esaten da, ez gehiago. Bueno, Forniten aterako luketen, oza, aterako balute, lehenengo pelikula izango litzateke? Iruditzen zait baietz? Bai, nik ez dute, kontzertuak eta hola egin izan dituzte, baino pelikulak atera hor, ez dut uste inoizin danik. Asensio, nahi esplikatu ari zu Fortnite, horrek nola funtzionatzen duz, ez dut ulertzen, ez nire burua ez da iristen ulertzera. Bideojoko bada, online jokatu daitekena noski, dinamikoa dena, alegia lorpen. Battle Royale bat. Bai, joku aldatzen doa, armak eta beste, parametro batzutan murgiltzen da jokua. Azoaz zinera joku barruan? Pantalla bat atera daiteko, supongo. Bai, ez dakit, baina kasu hontan ez dut. Eta horrere dantzak eta mugimenduak eta horti datoz. Bai. Bai, Ainhoa Marzolo edo Arrat Hernández. Zer, barkatu? Nik austonik kontatu izkizuet Fortnite zuek esplikatu. Hori da, ni erdian nagoa. Fortnite da Battle Royale joku bat da, azkenako jende pila bat sartzen da areto berdin, lurralde berdin batean, eta denak akabatu behar dira hor daudenak, eta zu izan behartzea azkena gehatu behartzana. Hoi da jokua, uste dut, ez naiz inoiz jolastu. Espero dut ez naizela ikonfunditzen. Baina egia da, Arratek esatezuna oso ezaguna dira, dantzak, Fortnitekoak, ez dakit oso ondo dantzatzen hauek. Eski horiek 14 urteko mutikonak dian. Bueno, pues 14 urteko mutiko eta neskatoak idatzi dezatela 688-524-844. Telefonora, bai? Telefonora edo idaz dezatela hemendik. Ze nik jakin nahi dut. Hola, kuriosia dakat. Bai. Hemen ikusten dut inork ez dula kontrolatzen guztiz, orduan.
Eta nik Hori uste da, dut, hemendik bai. aurrera jakiten dugunean pelikula hau estrenatzen denean Fortniten estrenatuko den edo ez, esango dute, ara, bigarren kafean entzun nun nik agian hor zegoela duda, Hori da, hori da. ja, badakite. Bai. Bai. Hola, dabiltza. Bueno, hori Eta pelikula Cats, esan dago? Ez, Bai. ez, Cats. Pelikula. Eta Vale, Cats, Cats. Ai, Cats. A ber, Cats. Garatu hori, zenik horrek usiet Cats, eta jakin nahi dut zure iritzia Catsi buruz. Nik Cats zinean ikusi nun. Zinea junitzen lagunekin, esan genurako Cats zinean deno batea ikusi behar dugu. Eta egia da, esperientzia badala. Hau esaten nahi nahi zen jarri dutelako Movistarren eta online ikusi daitekelako gain. Nik uste dut ez zaitela inoiz kostatu pelikula bat ikustea horren beste. Esperientzia bat da, kostatu. Aurreko Esperientzia astean, txarra. Satantango ikusi nun, 8 ordu duratzeitula, eta benetan esaten dizuet, hau zailagoa da. Eta honek zenbat irauten du? Bai, ez zazpi barkatu. Honek, 2 ordu eta erdi, olako zer. Jakin nahi dut zaila, zer den. Ez que hola, Zaila da. nik ez dakite zer gaiari buruz, baina hola, trailerra ikusten nahi gara streaming bidez. Ni erakartzen ari zait. Bai, ni erakartzen hau. Ikusi eta zure... Zer asentzia? Ez que... Bai, Nolanenak erakarri nahuela gehiago, trailerra ikusita. Bai, ez? Ez dakit, bueno. Ez, baina arrate ikusi zazu, eta eman zure... Bai, Cats da Broadwayeko musikal ezaguna, Tom Hopper zuzendariak Les Miserables eta beste pelikula batzutatikan nahiko ezaguna denak zinera eraman duela. Eta, bueno, nik ezak desastre bada, bai, baina eske plantearazten dizu asko ere zergatikan dan musikal hau horren ezaguna, ez zer ulertzen. Eta lagunekin junginan hau... Bai, temazo dauka, bat. Errepartoa ere dauka kristona, ez? Aktoreak... Hori da. Baina denak katuz mozorrotuta ordenadoreakin. Hori da. Arraroa da. Hombre, interesan... Nik gauza hori da. Badauka erakargarritasun puntua. Badauka. Eta grazia... Ordu eta erdi, 2 ordu olako zeo zer? Bueno. Ez, beste ikusi zura pelikula bat 7 orduko eta hori ere zaila dela, ez? Teorian, baina Cats zailagoa egin zitzaiola. Ez esaten nahi ginean, lagun batekin ikusi nun, bueno, lagunekin hau ikusta junginean, lehenengo 15 minutuak, jajaja, diaz, klaro, memearen gatikan etorri gea pixka bat honea, baina gero ja 15 minutu pasatzen dianen esaten duzu, ostras, oain ordu eta erdi hon behar nahi hemen. Zer da hau? Eta iazi zerren besteko gazteetan. Trailerra eta ikusi gabe juntzinaten? Bueno, eske informazio pilatatea zan, sare sozialetan. Bazenekiten dut sartzen nahi zinaten, ez? Bai, claro. Mundu guztia esaten nahi zan, ez? Nabarmendu ezaket zuk gidoian idatzi duzun zerbait. Zinean denbora oso gutxi egon zen arrazoi nabarmen batzuengatik. Osea, bai, ez? Eta bueno, lehen esan duzun bezala, inoiz ikusi dudan pelikularik gogorrena. Eta abenturazko soilik. Esperientzia berrien ditu. Hoi da. Argi dago asko gutzen duzun. Esperientziak bizitzeko zuen buruetan, ez esperientziak ikusteko, osea... Ez bizitzeko, hau bizituin behar da. Baina bai. Jakiteko ze ez da nin behar. Gero nahi ez etorri, Ainhoa gomendatu zigun, ikusin dugu, eta ego gustatu. Argi gara da. Hoi da. Ea datorren astirako ikusten dudan. Hoi da. Kriston jaipa, horro orain. Vale. Bai. Eta gero, telesaietan ez zer handirik atera egun hauetan. Behintzat interesgarria izan daitekenik. Bai atera dana da, gustatzen zaizkit zure gaztelaniaz koletilla. Pasibo-agresibitatea. Zure zaskak, zure zaska deskafeinatua. Zure zaska, hori da, pasiboak dira, egia da. Zure zaskitak. Pasibo-agresiboak dira.
nahiko pasibo-agresiboa naiz, pixka bat kontrolatu behar dut. Ez, oso polita da. Hori ondo dago. Ez, Bueno, oso polita da. Gustatzen zaigu. Atera dana, interesgarria iruditzen zaitana da gauzetako bat, aste honetan atera dana da, ez dakit ezagutzen dezuten Mythic Quest deitzen den telesail bat, Apple TV atera zana udaberri honetan, It's Always Sunny in Philadelphia eta beste produktore produktore nahiko ezagunek eginikoa. Telesail honek, bera dijoala, bideojoku enpresa bati buruz, lehen esan duguna, ia Fornite edo zein da World of Warcraft eta hauetakoak egiten dituzten konpainia baten nola ibiltzen dian langile desberdinak behaien artean erlazionatzen eta lana egiten, ez? Eta telesaila bukatuta zegoen, lehenengo temporada hau 9 kapitulorekin, eta oain kuarentenan gaudenez, kapitulo berezi bat egin dute lan mundu hau etxera eramanez, ez? Dena Zoom bidez eginez. Eta oso interesgarria da, oso... Bigarren kafe estiloan. Bai, hori da, nola izan daiteken, azkenako ikusi ditugulako jende asko eta jende ezagun asko animoak bialtzen, bai bideo bidez eta bai, kuarentena hau honen bidez zeozer egiten, baino hau serie batean bilakatzea etzan pasa hendikan. Eta oso interesgarria iruditzen zain nola egin duten. Eta gomendatzen dut. Oso ondo. Bueno, beraz, Mythic Quest. Mythic Quest. Quarantine. Hori da, bale. Ainhoa Marzol, askatasunetik ari da, Gero eta askeago ikusten dugu bere... Ondo. Mundu frikia gureak. Baina, Marzol... Ez que bestela gomenda. Bai, gure gero eta... Ez, esan behar nula bestela gauza txarra gomendatu behar ditu. Nik dena errepasatzen dut. Dena honea, etxeko lanak inda etortzen naiz, baino, ezin dizu dena, nik kalitatea ekarri behar dut, bestela. Hori da, oso ondo. Gauza garbi. Marzol Labela. Eta, Marzol Labela. Hor, abestitxo bat ere. Uste nun, zara... Egingo nuez, improvisaketa. Labela, seioa. Zigilua. Marzol Zigilua. Marzol agurtu egin beharko dugu, edo ze plan? Edo ze plan? Marzol, venga, gelditu. Bai, beharko. Datorren asterako etxeko lanak, katz ikustean, nire partetik. Igual nik ere ikusiko dut, Benetan, egongo naiz oso arrotuta zuekin ikuste badezute, Nik gauza bat, ikusten baldin badet, eskatuko jota sensori zure zenbakia, eta jongo naiz komentatzen, minutuz edo estena iruditzen zaitena, bale? Eta datorren astean, denok batea eta alde bat sortu dugu, ez? Baita ere. Problema dakatena da, nik goatzen dutela dena, hola, pixka nubarroi bat izango balitzu zela. Orduan, amets gaiztu badena oso nastu dakatela. Nebulosa daukazu. Bai, hori da, estenak ondo deskribitzu baizkia zute, igual zehozer sonatuko indola batia. Oso ondo. Arkiz. Orduan datorren astera arte. Hori da. Hori da, agurtu eta jarraitu zure, nola zan Marzol Labela. Marzol Zigilua. Ez Labela. Agur, datorren astera arte. Agur. Kid Calm and bigarren kafea. Utzi aske izaiten zeure buruari, erantzen idala behin oroita raziz, 40 minutuen horatzak joz. Agustin Alkat, 1982, Armendaritz, Baxe Navarre. Ernest Alkat bertsolari zenaren semea.
euskal kantugile eta kantaria. Inala taldean eman zituen lehen pausoak eta geroztik bakarkako bideari ekin zion. Bide berri honetan, 2013an ihes egin diskoa kaleratu zuen Usopop zigilupean, eta 2015an Aizen Meneko bigarren diskoa kaleratu zuen Elkar diskoetxarekin. Atzo aldiz, 3. diskoa kaleratu zuen Agustinek, Hutsaren Hatxa. 8 kantuz osatutako lana ekarri digu alkatek, garai ilunak islatzen dituen diskoa. Ez ezagunaren beldurra, bakardadea, tristura, kezkak eta erruduntasuna dira bere hitzetan gaur egungo sentipenak. Armendariztarraren hitzetan, Hutsaren Hatxak, hutsetik, garai antzuenetik gauzak sortzen dira aldarrikatu nahi du, gauza berri eta hobeak. Hala ere esan behar dugu tristezia, hutsa eta iluna hitzak erabiliarren, diskoa irekitzen duten akorde maiorrek argi eta doinu biziekin lotura handiagoa dutela. Popgarria dela esaten utziko diazu hausten? Grabaketa eta nasketak Inigo Irazoki eta Joanes Buffen eskuti joan dira, masterizazioa Jonan Ordorikak egin du eta azala Clara Alberdik. Inguruan izan dituen musikariak ere ez dira nolanekoak izan. Ezagunak zaizkigun bat edo beste ikusi dugu zerrendan. Julien Labat gitarrarekin, Xan Bidegain baxuarekin, Pierre Sangla bateria eta teklatuekin, Camila Zubeldia ahotsekin eta Kiki Graziet aho soinuarekin. Atzo maiatzaren 25 izanik, kalea ikusi zuen Hutsaren Hatxak, Agustin Alkaten 3. lanak 5 urteren ondoren. Gaur gurean dugu saio akustikoan lan hau bere etxetik aurkeztuz. Hau da Agustin Alkat, Mundua aldrebes kantuarekin. Eserida mundu bazterean lurraita hori naiz segundu batean mundu adredez hau ez bagenu mundu adredez jarriko banu ikuski argian leioen artean miladen irria idatzari nahi nauenean mundu adredez muntan ez banitz mundu adredez izango ez banitz egut puska batean barneko soinua harrapan ezaken airean dago doinua mundu adredez muntan ez banitz mundu adredez izango balitz lehertu ezinik gauak eman ditu milioi bat izan doainik mundu adredez izango ez balitz mundu adredez izango balitz mundu adredez hau ez bagenu buru adredez jarriko banu Gaitz Agustin, entzuten nahi duzu? Uste eta Agustina Alkatek ezkeitu da. Aupa, entzuten hau zu, Bai. Aupa. Arratsaldeon ba. Arratsaldeon.
zertan hauzu, Arazoak dauzkagula Agustin alkate entzuteko, saiatuko gara beraz telefono bitartez honekin harremanetan jartzen, eta irudi ere hortxe izango dugu gure sistemaren bestaldean, Agustin lortzen dugun esan da bezala, telefonoaren bestaldean izatea. Aipatu duzu Etxarri, ibilbidearen nondik norakoa, eta atzo bertan... Atzo bertan. Bai, bero da diskoa, bentsa bertan atzo kaleratu zuen, eta gaur goizian, suerte haukit, goiti bera analizatzeko, eta batez ere, aurreko diskak ere repasatzeko, eta entzuteko, eta ea oaingontan zer egin duen Agustinek, ikusteko, eta hoxe, egun bat bakarri dauka. Hori da. Ea bere hautsan entzuteko sortea daukerarik dugu. Aukera badugun. Hor, galdetu diozu alare, Etxarri, animatu egiten zara, galdetu diozu pop... Hori da. Nola izan dezu? Pop garbia edo? Pop garbia esan dut pop garbia edo, soinua iruditu zait oso ona, oso garbia, eta, soinu kontzeptua zen ez. Eta gero, estilo aldetik, poperuntz edo ala iruditzen zait. Garbia esan nahi duzunean, ez du zer ikusirik instrumentu kopuruarekin, ez? Nola definituko zenuke soinu garbi eta soinu zikin bat? Ez, pues adibidez ni zaleagoa naiz soinu zikinarena. Bagian ez dakit rever gela grabatzen den momentuan, gelak berak sortzen duen reverberazioa grabatzearen aldekoa naiz, edo gitarretan distorsioa, eta holako zikinkeria sartzearen zalea naiz, baina baita ere, asko apreziatzen dut, diska batek ondo soinu ona daukanean, soinu ona edo ez dakit. Ona ez, soinu garbia esango dut. Ona edo txarra, bakoitzaren araberako da, baina kasu honetan iruditzen zait asko zaindutako zea bat, dala soinuaren lanketa edo, neko zainduta daola. Beno, Agustinek uste dut dagoeneko entzuten gaitula. Hala ere, Agustin, naiz eta soinua telefono bitartez helarazi, zure aurpegia ikusten genuen, eta horrek ere errazten zigun komunikazioa. Beraz, aktibatzerik batzen ondo, baina bestela ere esandakoa arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Bai, arratsaldeon denetik eskerren. Orain bai, arratsaldeon. Ondo entzuten gaitu ez? Asensio ez zuzaude hor. Guk bera ez zain beste, hala ere, hortxe, hainbat arazoekin. Gauza bat egingo du, Agustin, hau dena konpontzen dugun bitartean, dagoeneko entzun dugu mundua aldrebes kantu hori, horrekin agurtu zaitugu, baina aurrera egiteko badugu beste kantu bat prest. Gauza oro izenekoa, eta dena konponduta saiatuko gara, elkarrizketari bide hori irekitzen. Vale. Ez zuen inoiz ikusi itxasoan onaturik. Ez zitzaion hain itxusi argazkitan ikusirik. Baina moda iriz dabil, baina moda iriz dabil, hainbeste zion idatzi, gaueko oren txikitan. Emezortzi, emedetzi, banak izen batzuetan. Baina moda iriz dabil, baina moda iriz dabil, gauza aldatzen da, aldi
odo pasatzen da gero. Hainbeste migar egin ez ziola bakatuko. Hainbeste mil sufritu ez zen berriz atxatuko. Baina nota iriz da bil. Baina nota iriz da bil. Gauza alkatzen da, albi odo pasatzen da gero. Kakaua behin mundu untan adaptago argitzea dago. Kantu batek bidea eta aukera ematen du gauza asko konpontzeko. Tartean, arazo teknikoak bakarrik ez diren horiek ere bai. Baina teknikare konponduta, badugu orain bai telefonaren bestaldean Agustin Alkat. Arratsaldeon, zer modu zara? Atxaldeon, ongi, zuk ere? Atxaldeon. Hirugarrenean bai, ez da? Bai. Bueno, elkarrizketakin hasiko gara. Aurreko diskoak nahiko jarraian kaleratu zenitun, esan dugun bezala, 13an ies egin atera zenun, gero Elkar estudiotan ere grabatutako sesioa kaleratu zenun, eta izen meneko, orain 5 urteren ondoren 8 kantuko lan hau ekarri diguzu, kostata ateradan lana izan da, edo guztiz konbentzitu arte atera? Gauza da, gero 2015 bukaeratik goiti, pixkat nire bizitza ere aldatu dela, eta etxe bizitza aldatu naiz, egiz aldatu naiz, eta garrantzizkoa zela niretzat, eta ekilibrio berri bat atxemaitea, eta nire familiarentzat, nire aurrentzat, eta maiten dituzten guztientzat, eta beraz, pasatu ditut pare bat urte biztagat, pixkat, ekilibrio berri hori atxemaiten, eta hortik goitik gero hasi naiz gauza bat pentsatzen, eta gero egia erran ere, hor baduela urte bat utxi gora kantuak bukatu nituela, urte bat baino gehiago, hasi ginen grabatzen duela 2018 bukaeran, deia uste dut Inigo Irazukiren etxean, eta gero galdu dut urte bat 2019an, zentan hemen grabatu beste tipo batekin, olako alde hori, olako soka batzuekin, eta orkestra txipio batekin pentsatu nuen egitea estapen batean, eta gero etzen egin, eta demora asko galdu dut, eta azkenean Johannes Buffekin egin dugu, eta berarekin oso joan dira beraz. Demora galdu dut, abizkia pasatzen da azkite, maderuzki. Ez da digeritzeko pasatu dezun guzti hori, aldaketa guzti horiek. Zauriak erabat sendaturik dituzula irakurri dugu, eraberrituta zatoz? Bai, gero demorak beti hon egiten du, eta hori guztiak ez barin baditu sendatzen ere, minak gozatzen ditu, eta orai, nire bitza lehen bezala, ekilibrio berri batekin, eta dena ongi, bai. Zure kasuan, nola izan hori da abesti baten sorkuntza prozesua? Nire kasuan, beti jazten naiz musikatik, gitarran jotzen dut, ez naiz gitarrista baita teknika handia duena, baina gitarra jotzen dut, eta bilatzen ditutolako aire batzu hautsarekin, eta bertsolari baten gisa, gero aire bat bautalarik buruan, egunero, ezakit, bautalarik buruan, ene buru hartzen dit,
eta ene harima guztia, eta beraz, eta ditut olako hitz bateratu, eta pentsatzen dituten buruan, eta gero pasatzen naiz, zerbait bautalaritz gehatza, edo gaia edola, zerbait ari bat, iristen zaidalari, gero pasatzen naiz, paper baten aintzinean, edo ordenagailu baten aintzinean, eta hor hasten naiz idazten, eta gero idazten dut behar baino gehiago, eta gero segiatzen naiz hitzako betzen, eta momentu batez erabakitzen dut, ja, kantua bukatua dela, eta horren gelditzen naiz. Agustin, aipatu duzu hor, eta hau gure akustikoetan nahiko ohiko ere bihurtu da, ez? Sortzaileak gitarrarekin duen harremana ez dela akaso erabat protokolarioa, ez? Gitarra, bakoitzak bere modura ulertzen duela edo, eta hor, gure Inigo Etxarri gitarristak batzutan pentsatzen dut. Hauek, kantautor hauek edo sortzaile hauek zer. Baina galdetu behar nizun. Nik identifikatua sentitzen naiz, ez? Ze bai, gitarra jotzen dut, baina ez da ere naiz virtuoso bat. Bueno. Nik Agustinentzako, bai, hori diskutituko dugu Etxarri beste bat. Hori da. Agustinentzako galdera zen, akaso batzutan gitarra guztiz ezaguna ez den instrumentu bat izate horrek ere, laguntzen du sortzerakoan batzutan trasten artean hor sorpresak ere eramaten dituzulako, eta horrek batzutan freskotasun puntu bat ematen dio sorkuntzari edo? Bai, segura, nik uste, bai, edozen instrumentu, tresna hartzen dut badik, berritasun horrek freskotasun bat ikar dezake, eta adibidez, I Am a Blues kantuan, dokro bat eduzi nuen, eta baitez bada dorroa hundi jotzen, baina hortik etorri zaitola blues bat egiteko gogoa, eta ekarri dit, beste horizonte batzu irekitzen ditu, bai, biztan dena, batzutan, bai. Bai, ez beste hori agian da desberdinena da gehien aldentzen dena gainontzekoetatik, ez? Bai, seguratzen hori grabatu dut, ahotsa eta gitarra betan grabatu ditut, pixko batzuen bideoan egin izan dintzala, eta gero kiki grazietek hau oso nuen zagitu gainetik, eta beraz, kiki freskoa da, ez da perfektua ere teknikoki, segurazki, nahi nuen hola atera, ez nahi zuzularia, eta zen pizka bat, begik pizka bat, agurra maiteko diskoari, eta luz bat bertso baten ordez, eta horitatxo beten nuen urgitea. Zuk sortze dituzu abestiak eta geho lehen aipatu ditugun musikari guzti hoiekin koordinatzeko edo nola lantzen dezute zutara mazun ideia hori sartzen zerate lokal baten edo estudioan bertan edo nola izaten da elkarbanatze prozesu hori? Bai, hori da, beraz, nituen, aldea eta behaldea bizkat ezberdintzen nituen, nituen hola hiru palau kantu, taldearekin egiteko pentsatuak nituenak, eta modu elektrikoan, saturazko pista batekin, eta horiek sortu dituztalari, badakit jadanik gutxi gora bera, taldearekin egin nahi nituela, ergeitza adibidez, edo eskuetalumek, edo ezinaren izenean, horiek banatzen taldearekin landuko nituela, nik ere elektrikoarekin landu bai nituen, eta beraz iristen nahi, proposatzen diet, eta gero, sekatzen ditugu elgarrekin, olako errakit, soloan unezagi, edo austura bat ezagit, eta denez ikartzen dute horien ekartuena, eta moldaketetan zinez azkebeak dira, eta beraz elgarrekin atximaiten dugu soinu bat, eta norabide bat. Eta gehienetan hitzak jadanik eginak dituz, iristen nahi zerarik, eta batzutan horieri ere zaile gustatzen kantua, beraz alde batera uzten dugu, eta gustatzen diren gauzak dira. Eta gero, biztenaz, aldearen zata, nik banituen kantuak akustikoan, eta nola nahi nuen lan egin beste batekin, egia da luztaz gorde dituztala nik etxen, eta ez nizkiela aurkeztu taldekoei. Eta Johannesburg zekin asia intzin, aurreko astean gomitatu nituen, eta justu zenbait egun lehenago, 3 egun lehenago, grabaketara iritsi aintzin, aurkeztu nizkian mundu aldrebez, utxaren atxa eta anzen zaizkit izenak ere, utzi aski izaiten, eta beraz, 3 egunez zerbait landu zuten horiek ere, eta beraz, grabaketari ekasi dio freskotasun bat, eta puntualtasun bat, ez nola esplikatu, zerbait fresko hasteko. Eta gero hortik... Itxialdi honek, markatu ez, parentesitxo bat, itxialdi honekean nola eragin duen jadagoeneko lana egina zegoen, baina, diska kaleratzerakoan eta eraginik izan du?
Bai, biztan dena, bai, eta nik pentsatu nuen, jadanik esplikatu dautzutan bezala, bazen aspaldi disko ateratu nahi genuela, eta luzatu da, eta gero pentsatu ginen, martxoan aterako ginuela aurten, aurkezpen kontzertuak ere bilatzen hasiak ginen, Bomberen egin behar ginuen aurkezpen kontzertu nazionala edo. Tolosa nola ez. Apirilan hori, eta azkenean dena bertan bera erorita. Beti hau kontatzeko nago Etxarri, eta Agustinek akaso ez du jakingo. Zuek badakizuen nor bizi izan zen gaur egun Bonberenea den eraikin horretan? Ezagutzen ez zuenarentzat, Tolosa, Bonberenea eraikuntza autogestionatua da, kulturari ikaragarri eman diona, eta ehunka edo, ez da milaka esate asko den, baino, ehunka asko eman dituena, eta euskal musikagintzan oso ezaguna dena. Autogestioa eta okupatua den eraikin horretan, bizi izan zen Amancio Ortega. Ojo, cuidado. Baizea. Asensio enziklopedia jauntzita borre. Ura zen Tolosako geltokiko jefearen semea. Imaginatu, Franco Garai gara. Eta la casa del gallego zan Bonberenea. Ala! Hori zugeretzen egin ez, Agustin? Ez, nahi batere. Eta hori orkezpen nazionala, Bai. Baina nik eraikinan nondik edu den, bostaskola nire altzeko ikusten dut Bonbereneak, zinezan handia egiten duela, eta eragile kultural guztiak omitatzen dituela, bai ipajaldekoak, bai egoaldekoak, bai denetarik, eta estiloa kontutan hartu gabe, eta bere hori estimatzen dut, eta agian autogestionatua egongo da luzaz. Hori da, hartu du izaera propioa, eta horri begiratuko diogu, eta orain, ala ere badakigu beste zerbait, Bitxikeria gitxan bada ere. Bai, eta ninguruan ibiltzen zan, bai. Bai, polita justuki, historikoki ere olako eraikinak, pasatzea alde batetik bestera, nolakoak dira agian geroan ere. Bueno, Agustin Alkatekin ari gara, entzun dugu mundu aldrebes, entzun dugu gauza oro, eta batez ere, ari gara, edo joango gara pixkanaka deskubritzen, atzo, bertan, argia ikusi duen, pixka hori, Etxarri. Oin, irugarrena, prestatu digun abesti entzungo dugu, hitza, ez Agustin? Zakit, entzungo duenarentzako, zakit nola, aurkezpen bat edo egitekotan, zesango zenuke abesti honen inguruan? Abesti hori justuki sortu dutela, taldearekin egiteko, beraz, nik uste, ez du hor bideo hortan, nik nahi nion indaga adierazten, baina idatzi nuen kantu hori pizka bat, estikatzeko gauzak pasatzen direlarik zure inguruan, dibortxo bat da, ez da besterik, dibortxo bat indut, berezi gira, etxe bat baginuen, ez da besterik. Eta egia, inguruan olako zugumuguak ere entzun daitezkela, eta atxeman dut, nahiza batzu, modernoak emaiten duten edo bizitzan atxeman dut olako kontserbatismoak eta bereziki ipajaldean kontserbatismoak baduela indar handia, elizaren pisuak baduela indar handia eta gauzak ez direla ulertzen edo ez direla ulertu nahi ikuspuntu guztietatik eta olako hori pixkat gaitzetxin nahi nuen pixkat. Beraz, badu kritikatik. Bai, badauka kritikatik, bai. Entzun dezagun kantuaz, gero nik pare bat galdera ditut prest. Ados. Zure duintasunaren bare guztien artean ere larre aurkiegietan zare garea initzen itzada ere Zerrakina, garrasitamina, uletu ezina, antxamina, biko eliz
geriza, sorginen eiza, lagunen geriza, errepitza. Erreitza. Erotasunaren barne, une, itogarrienen une. Zune, alaba edota zene, une, handien artean esne. Zaindu estetika, jendarten etika, gezurraren pika, errepika, merkea bizitza, merkea doitza, deusik ez baititza, errepitza. Erreitza. Erotasunaren barne, une, itogarrienen gune. Bueno, Txara. horre. Berandunen bila. Hirugarrena. Jarri, Hirugarrena, bidaldera penituen kantoren inguruan edo. Galdera nituen, ze Austinek lehen esan du iparraldean Lizak duen zea, eta batez ere bere biografian irakurri dudalako Euskal Herri osoari abesten diozula bereizketarik egin gabe. Eta nire galdera zan, alde batetik ea bereizketa handia somatzen duzun iparralde eta hegoaldearen artean, hoi lehenengoa. Elizaren aldetik eta kontserbatismoaren aldetik ez du batere diferentziak kritikatxo maiten egoalde eta iparraldearekin. Dagoa egoaldean jende gehiago, hiritar gehiago badira ere, horren badira horako gune, ezakit alternatiboagoak edo, baina uste dut funtsean, euskal gizartea gutxi gora bera berdina dela eta kontserbatismoan txartua dela duela aspaldi. Eta hortan segitzen dela oraindik bai. Gero, beste, bai ezberdintasunak izango dira, bereziki kalean entzuten den hizkuntzaren artean, baina bestena euskaldunen artean ez dut nik ezberdintasunik gauzitzen. Bai, bigarren galdera zijoan gehiago, ea alde handia ikusten zenun iparraldeko musika estena eta hegoaldekoaren artean, estena taldeko puru eta kalitate aldetik, eta baita ere jotzeko dauden leku edo espazioen aldetik. Ezberdintasun nabaririk ez dut ikusten, iparraldean badugula ez dakit kantu gintzari lotua den olako kultura bat aski importantea, hegoaldean ere izango dena segurazki. Egia hemen jende gutxi dagoela eta nahiko musikari badaude, baina bestenaz ez dut uste diferentzia asko horik dagoen, ez maila aldetik, ez dut uste diferentziarik dagoen. Eta hemen Agustinari gara banatzen iparraldea eta hegoaldea eta iparraldea, ohi dugun bezala, naiz eta gure helburua beti bat bezala hitz egitea den. Nola esango zenuke dagoela euskal musika edo nola zehantzekotasun dauzkagu guztion artean?
euskara. Ze berezitasun adibidez, Hori besteekiko. gure antzekotasun handiena, nik kantatu egin dut, nahiz eta hemengo naizen, eganen dugu basen apartaga naizen, ez dugu eganen iparalde. Eta nahiz eta basen apartaga naizen, nik beti txikidanik entzun ditut ertainak taldeak, negu gorriak zutaga, eta gero etorri diren guztiak, eta bereko horiek ere eman didate gogoa, eta hemen ere entzuten dituen beste batzu, mintxoiak, edo beste asko, edo Angedual, edo Errubi, eta edo Niko Etxart, eta denek gogoa eman didate, musikan txarteko, eta ez dut ezberdintasunik emaiten bien artean, zinez, euskara batzen gaituela, eta euskarak duela egiten, euskal musika batua dela, gutxienez. Euskal musikan mugarik ez da, nik uste. Eta gaur egungo taldeak zein jarraitzen dituzu, talde berriak, euskaldunak? Euskaldunak, Lisabo taldea asko maite dut, Josua Irakukita eta Petxita olakoak lagunak ditut, Xuma Murugarren asko maite dut, bera oso fan naiz, Kuperrodorika bat ere, denak anzten ditut segurazki, beste xutagar eta horiek beti ikusten ditut kontzertuetan eta izerditan bukatzen dut, nor anzten dut, J.P. diskoak kristoena atxeman dut, niretzat genioa da, ez dakit, eta beste batzu, pelas bat, edo hazen montau taldea, jakin dut egun gelditzen zirela, baina, ez dakit, interesatzen naiz, talde askori, bai. Bikain. Ondo dago, nik uste, Agustinek egin digun zerrenda honekin, agurtu ere egin beharko dugula, arratsaleko 5 ditugu, eta musikaren inguruan jarraitu behar dugu, musika industriare erreparatuz, soinu teknikari eta soinu enpresek ere bizi duten egoera ere jorratu nahi dugulako, baina lehenago Agustin Alkat agurtuko dugu, musika pixkat entzun eta musikarekin jarraituko dugu. Agustin Alkat, mila esker eta plazer bat, nahi duzun arte. Bai, mila esker zuei. Besarkada bat, sorte hon. Eskerrik asko, Agustin. Bai, esker jaio. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zurekin dantzatu nahi nuke, ezki moldatzen banaiz ere, zurekin dantzatu nahi nuke, zure oinak ezin bestela, zapaltzeko beldur gabe. Zurekin dantzatu nahi nuke, ezagutzen ez garen arren, plazer handia litzateke. Nire bihotza perze, zapaltzeko beldurrik gabe, beldurrik gabe, berriz beldurrik gabe. Zurekin dantzatu nahi nuke, rock and roll bat gau ilunean, zurekin gustora ekingo nuke. Eta guk ere dantza egiteko gogoa badugu, baina dantza egiteko musika behar izaten da, eta musika gozatzeko ere teknikarien lana behar berrezkoa izaten dugu. Beraz, gurean gaur izango ditugu segituan, Pello eta Matxin aurkeztuko ditugu.
Duela aste batzuk kulturgintzan greba bat planteatu zen kulturatik bizi direnek aldarrikatzen zutelako beraien egoeraren larritasuna. Greba hark disiplina ezberdinetako pertsonak bildu zituen, musikariak, aktoreak, idazleak, baina bada gehienetan ikusten ez den lan egiten duenik. Kontzertu bat egin dadin, aurretik norbaitek bota dituelako kableak edota baten batek jarri ditulako altabozak eta mikrofonoak hor. Naturalki egiten den lana dirudi, baina ez. Hau ere ofizio bat da eta gaur horri buruz gehiago jakiteko ditugu Pello Gorrotxategi eta Matxine Pelde. Soin enpresetan lanean dabiltza eta kontzertuak burutu daitezen beharrezkoak diren teknikariak dira. Beno, teknikariak eta gauza gehiago. Oraintxe azalduko digute, arratsaldeon bikote. Beno, marka da, ze nik enuke Matxine Pelderen gaitasun teknikoa inoiz zalantza. Mikrofonoaren konfigurazioan ataskatu zaigu. Benetan? Hor dabil, ikusten zaitu, baina badu. Segituan izango da gurekin uinako Matxine Pelde, bueno, gurekin dagoeneko badagoena, ez du mikro, gainera, honek ere atzekaldean altau bozgora juak eta estudioa eta txukun jarri. Ostaiuak ikusten dira. Pello Gorrotxategi, arratsaldeon. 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 The Weekend Man. Bueno, Pellorekin ere pentsa, txarri, nora konfiantza dagoen, bote egingo digu. Lehen, proba egiterakoan, kaskoa jartzeko esan diogu, baina aztu egin zaio. Badituzu jantzita? Bai. Bale, uste. Bai, jantzita ditut. Baina, orain, sofistikatuagoa jantzin. Teknologia aurreratua. Ofizioa bakizu. Claro. Eredua eman behar, Bai, bueno. Asensio, juntea harrapatzea, baina... Arian, eroriztara. Trampa bota dit, Hori, Pellorekin nik adiez daukat gauza bat, kontatu behar dizuet, normalean, teklistek izaten dugu olako frustrazioa. Soinu proba batera iritsi, eta bomboarekin 7 minutu pasa dituen teknikaria, gitarrekin 10 minutu, eta bar, iristen da teklatua, eta, teklatua, klin, bale! Eta, jatu itentzea? Bai, minimo batzuk, baina, claro, Pello Gorrotxategi teknikaria da, eta teklista, orduan, betire pixka bat gehiago goxatzen du teklista, eta hori eskertu egiten da, gauzak diren bezala, Bueno, pixkat disimulatzeko, alegia. Bueno, Pello, zer modu zarete, aipatu dugu, aste hartetan egin hori ditugun elkarrezketa hauetan, industria ez dagoela orokorrean, musika industriaren esparro ezberdinak eta zuzenekoenak bereziki onenean, eta zuek ere, hortxe, pentsatzen dut, egoerak noiz buelta hartu, noiz bizitzen hasiko ote den zai, ez da? Bai, panorama ez da amneko beltza dago, ez da? Zeratik, dena bertan bera gelditu da, eta ari da gelditzen. Hasiera maiatza eta ekaineko bai esnebeltzakin kontzertuk eta bai ekipoarekin, da teknikari lana, bai igual esate zuen, igual iraila pasako zuela, edo urria, eta orain ja urrikuek eta irailekuk aidia ja esaten ezetz. Eta batzuk galdetzei zuen, urrun urteko maiatzian libre zauden, dalako gauzak. Orduan, ostia, panorama da oso beltza, egia esan da. Bai. Claro, eta horrez ez zute... Tira, txarri, bai. Ez, galdetzen nunea, dena atzeratzen da, baina ezakit baten batek hartzen duen ardura edo kompensazioik edo bada hon. Ez. Eta hori esan dizut, atzeratzeutenak, alegia ez bertan bere usteutenak, alegia gehientsunak bertan bere usten dute. Karo, esnebeltzakin lotuta baldin maukagu herri batian, normalian urrungurteko 2021 batian festak egingo bituzte. Eta igual horrek pixka bat, atzeratzeute eta bale. Baina beste ekintza asko, teknikari bezala, Doni Horrezekin, hemen edo ez dakit, edo Buffalokin, orduan ja nola beste formatu bada, hori ja bertan esateizue, bertan bera galitzeala, eta ja horrekin ez dakatzu kontatzek, ja. Dirudinez, esaten digute, ikusiko zue, 2021 batian, edo urrian, edo azaroan,
ez dago besterik egongo, ez da dena Euskal Herria egongo gainezka da, hori irreala da, netzat. Eta gainera, Pello, horrelakoetan zera gertatzen da, lan guztia pilatzen den momentuan lan horri atikinik ateratzeko aukerarik ere ez dela izaten. Orain sortu ez dena, orain egin ez dena, gero ezkin iritsita. Ez daude ez plazak, ez ekipoak, publikorik, bapatean 5 hilabetetan gertatzen ez zena 2 hilabetetan konzentratzeko. Claro. Hori saltzen dizute, baina hori ez da, hola. Osea, seguru, bueno, orain pixka bat hasia argitxo bat, igual ekainen erdialdian, nahi deitu diate 2-3 gauz egiteko, baina da testimonial, gero hemendik infinitoa nik ez dakat ezerre. Así que, hola. Ez dakit da, Matxin Epeldek orain entzuten gaituen eta Pellok izan duen hau erresteko moduan ere ote den lana pilatuta Matxin lantxarra izaten da eta. Ez digu Matxin izaten. Oso... Bueno. Bai. Ez que, ez nahi zerreian bizi, eta orduan kobertura kin dijoan ere interneta, orduan itxura zuen ez da behar baina. Hori estatzen, informatika posible da. Informatika posible da, beste... Vale. Eta Pello, eire zoragarri entzute jau, Normala, ibakik, hori normala dara, ez da? Kamara horren da hotxuta. Aiekeko Pello eta uinako Matxin Euskal Herrian, hainbat plazetan eta hainbat taldekin ikusi ditugun enpresetako arduradun eta teknikariak. Matxin, hori egin kontatzen, Pellorekin pixka bat komentatzen, egoera ez dela onena, baino batez ere, galdu dena baino, etorkizunak ere zalantza gehiegi erakusten dituela da kezkagarriena, ez? Noiz martxa hartu, nola, eta ez dakit zorbaiterako martxa izango te den hori. Egonkorra ez izatia edozin esparrutan da, ez? Azkenean sortzen duen zalantza hori, ez? Ez dakizu hurrengo astean arrankatuko, hemendik bira, egizu jendiak ere aldaketa, ekitaldi motan aldaketa handia etorriko da, horrekin ere ez dakigu jendiak nola erantzungo duen. Orduan, esketa dana, hori, arenaz mobiditza, ez bezala, ez? Lokatz gainean, no haino sartzen duen hanka, ez? Lehen nire, hori, euritan bizi ginen, ez? Ez ginen bizi, musikari, teknikari jagoa beti izan gara neiko prekario, neiko ez, gila esango, prekario, eta guain gainea prekaridade horrez aparte, argi dago soldatak ez diala hiloko, lan baldintzak ez diala gauetuko, guain hori, katiuska jantzi eta berranka noaino, ez? Loira. Hoi galdetu barnizun, ze prekaritatea eguneroko kontu bat dela irakurri dizugu duela gutxiko elkarrezketa baten, Matxin, nola mantentzen da hau lertu gabe? Osea, nola mantentzen da hau, ze ez da jasangarria, ez da? Ez, momentu honetan ez. Momentu honetan azkenean soldata aurreitia ezinezkoa da. Baina edozin negoziotan hori, beti dago azkenean fakturatzen bali mazoaz, fakturazio horrekin, jende ordaintzeko arazoik ez dakazu baina. Fakturazioa moztu inda, errotik, eta imposibilia da, ez segurantza sozialak, eta gero, segun sektoretan ere, urtetan indezakezu boltsa bat, igual 3-4 hilabete, 5-6, edo urte bete, igual ez egonkorra dan urte hori pasatzeko, baina eske negozio honek ez du ematen ahorratzeko edo, boltsa hori iteko zeik ez du ematen, margenik ez dauka. Nik behintzat ez lortu, igual dago baten bat, baina, Pellok ez bere buruarekin ere. Ez. Arrazoi guztia dauka. Aspalditik daude prezilugeta daude oso ajustatuta. Eta ordun eta ez dakit musikariak esan edo enpresak esan, ordun eta material gehiago eskatzen dute, ordun eta material hobea behar duzu, ordun atzian ez gelitzeko, behar duzu inbertsioa. Eta inbertsioa itezu, eta gero konturatzezea,
erreala ez dala, zatik gero etortze zaizu, eta esatezu, aurrekontuan bestekoa da. Eta zuk esatezu, joder, guain dela 10 urteko aurrekontuak egea. Eta ezin dezu, baina ez da, 20 eurore igo, zatik, seitun, orduan imaginatu orain, osea, guain ja lani, eta mantentzezea lana daukazulako. Eta azkenean esatezulako, bueno, esatean bezala aldia bizizea, eta lana baldin badago, jarraitzezu. Baina gero olako bat gertatzen zaizu, eta se akabo. Osea, esatezu, ostia, orain, ez dakazu zeinik. Eio gionaren arira matxin, zenbatetan kamioia kargatu goizean goiz, eta hortik ere galdera gero, kontatu behar duzu zein den zuen lana, eta nondik hasten den, baina zenbatetan kamioia kargatzen hasi eta kamioia erdira iritsita pentsatzen duzula, bueno, hemendik aurrera sartzen dudan materiala, ez dago aurrekontuan ja. Hau ja, nahi dudalako edo tira, dinamika hontan sartu naizelako, doainik doa kontzertura. Hori ere askotan pasako zitzaizuen. Nahi baino gehiago. Argi dauna da, azkenian, hori, material, guk bai, azken 3 urtetan, enpresakin bai indeula gestillo ekonomikoa oso zorrotz eraman, eta guk kontabilidade desberdinak eramate genitun. Bat zan, materialakin kobratzen zuna enpresak, eta beste bat, presupuestotan, teknikariagatik kobratze genuna. Eta hor oso nabarmena eta oso garbi gelditzen dana da, azteko, teknikariagatik kobratzen deunakin, teknikarian soldata ezin dela ordaindu, lehen urtean dakau azkenean presupuesto bat aurrekontu bat iten deunen, kobratzen deu teknikari bakoitza edo laguntzaile edo, bueno, jende azkenean esku lana kobratze deu alde batetik eta bestaldetik materiala. Lehen urtean kuadratzeko materialan poltsatik sartu behar izan genituen 24.000 euroko zea bat. Eta horrek esan nahi du, jendiegatik kobratzen dana, gure lan baldintzak ere, hori, dakau konbenio interno bat, non orduka kobratzen dute, ordu estra dauzkate, bada konbenio oso landu bat, oso enpresa, nik ez dut ezautzen beste enpresa bate daukana, eta hortan bai zein dugu, 12 ordutik aurrea jarraian sartzen ditugunen ordua, ordu estra bezala kobratzen ditu, baldintza oso desberdinak jarri genitun, bai gainen, gehien bat, gure filosofia izan zen, teknikari bat sartzen bada, gurekin jubilatu berdu. Eta jubilazio hori lortzeko azkenean baldintza batzuk eskaini berde, hori ez dago beste, ezin duna da pertsona batek 40 urtekin, ez dakit, edan bakoitza bere zeuka, 18 orduko jornadak sartzen jarraitu. Horrek ez dauka, ez buru esanki. Ez familia bat osatzeko, ez osasuneako ere, ez arrisku jokatzen ditu. Esan dezu 12 ordutik aurrera ordu estra ez dara, 12 ordu seguntaze baldintzatan, badia. Bai. Ez que berez 12 ordutik gora ezin du pertsona batek lanin. Baina, excepzio batzu badaude, guria bezala, nun onartu iten dan, ez? Legiak ere, ez da, itxia, orduan, badaude modu batzuk, baina, hori, guretzako 12 ordu da, bolo, motxa, motxa, da, como, gaur puesto motxa, 12 ordu. Normalian, 16, 18, 20, 22, horre biltzen da, ez? Eta, karo, konturatzea, hurrengo egunean, pertsona bat ente, justu duten gehala, eta, gaia azpizkat aldatu indete, baina, hori kontutan hartuta, ikusten desuna da, azkenean, kamioian sartzen desuna, material guzti hori, imposiblia dela dana kobratzea. Ze, espada, hau eraman berda, espada, hori eraman berda, espada, hori eraman berda, eta beti daude material batzuk, hoxe. Oso zaila, ez da hori estipulatuta material bat erosten danian, zenbat denboran amortizatzen dan, hori ere polita izango litzake, ez? Zea bezala, esatia, mai batek, 100 erabilera aukiko ditu, mikrofono batek aldiz, lehenu izorratzen da, horre, tabla batzuk zaitia, guk internua badakau, ez? Segun zen material da, desgastia eta erabileran arabera, amortizatzen dugu denbora desberdinen, baina nik uste, sektorian bai, importanti izango litzakela, formula batzuk asmatzia, eta denak presio oso antzekoan ibiltzia, material berdina eramaten badeu, eta teknikari kantidade berdina eramaten badeu. Ez azkenean, 3 erregela batin, ez? Geltzero batek onartuta daun bezala, edo iturgin batek, behaiek behaien konbenioa dazkae, eta gurungo enpresa badaki, eta 2 euron aldian daude danak. Ez guria da txiste bat. Eta gero da autonomoak, freelanceak lan iten duenen, hori da,
Eta nik ez dakit nondik atatzen zaizkien zenbakiak, hori ja, iruditzen zait, kriston magia egiten dutela, freelanceak. Peio, kanturen bat egin izan da, iristen lehenak eta alde egiten azkenak teknikarien inguruan. Badira teknikari batzuk, maila jarrita dagoeneko iristen direnak, baina, bueno, zue biok badakizu zer den, goizean goiz kamioa kargatu, abiatu, dena montatu, eta dena bukatu denean, dena jaso eta etxera oso berandu iristea, ezta? Nola laburtuko zenuke, denbora gehiagirik etzaigu geratzen ja, soinu enpresa batek, soinu teknikari batek eskaintzen duen zerbitzu lan hori, ez? Hombre, hoxe, ezuk esan duzu bezala. Hombre, gure kasuan, ez dakit espezializatua hitzadan, baina suposatzen da guk ekipoa ez daukagu ekipoa handia. Gu enpresan bigea, eta gu bilek moldatzekea, eta ja urte batzu damakigu, eta oindala urte batzuk esan genuen. Guk ez deu jarriko olako kaja bat, baina handiagoa ez den nahiun. Esan guk olako eman aldik ingo ditu, eta jazta. Zati, bestia da, ja makinek esan duna. Osa, da, sartzea kriston movida, kamioia behar dezu, zea bat, pabelloi bat, ez dakizer, eta guk hortan ez genu sartu nahi. Aparte nik edade badakat, ne sozioak ebai, orduan, ezin da konparatu makinek bezalako enpresa edo guria. Baina, bueno, zu imaginatu, furronetan sartu behar dana, beti sartu makinek esan du bezala materiala gehiago, iritsi, arratsaldeko lautako iritsi, zazpitako etorriko alako talde bat, kriston txoilua talde bat baldin bada, 3 eta gero DJ-a baldin bada, agarratu los cojones, imaginatu, noiz bukatu, eta, bueno, eta etxea, kasu estremun bat jartze baldin batzu, etxea urrungo uneko 7. Orduan, imaginatu, asizea eguardin furgoneta prestatuta, eta iristezea goizeko 7 etxea. Eta, karo, hor ez dago erregulatuta, hor dago pertsona berdina lanian hemendik honeaino. Eta hola dago asuntoa. Eta gero, nik matinek esan duna, jendia gainetik ohitu da orain, eozinek eskatze izu, eske hitzaldi bat ingo dut, eta behar ditut 7 mikrofono diademazko inalambrikoak. Eta ez dia konturatzen, inalambriko diademazko mikrofono sistema batek 1.000 euro bale joitula, igual, desente batek. Eta eskatzizkizu 200 euroko presupuestu eokita, esatizulako. Baina hitzaldi bakarri data. Da, jarri eta hitzen ingo dute, eta bale. Eta zuk ez datezu, eta 200 eurogatik, eta nik hainei 7.000 euroko materiala ematen mikrofonotan bakarri. Eta, baina, karo, jendia ikuste olakoak denak ibiltze utela, eta ordu ez dut, nik olakoa nahi dut. Eta nik olako nahi dut. Jode, eske. Peio Gorrotxategi, etorkizunera begirare gauzak ez dira harinak izango, ze ikusi dugu, ekonomia sustatzeko proiektu asko garatu direla, industria garatzeko, baina industria kulturala beti da industria raro xamar bat, eta orain martxan jartzerakoan konturatu gara jaietarako eta kultura sustatzeko aurrekontuek ikaragarri egin dutela bera. Eta hor, komeriak, ez talde gehiagi ez dira sartzen programazioan, ez dago aurrekontu txukunik ekipoare txukun xamar ordaintzeko, tartean dauden management enpresak eta ordaintzeko, eta bestelakoak beraz, arazoaren buelta hortan, eskai xamar. Tira, 3 minutu 5 gutxitarako, eta guk agurtu ere egin bartzaituztegu. Makine Pelde eta Peio Gorrotxategi. Animo eta ea laizterre plazetan eta hainbat txokotan ikusten dugun elkar, holtza gainean, azpian edo dagokion tokien. Eskerrik asko zuedi. Eskerrik asko ondo segi. Urrengo elkarrizketa indako lan baten inguruan dan, ez lanik gabe gaudelako, ez? Hori da. Esan da geratu da. Edo astearte batean akustikoetan tekniko lanak egitea, baina ordainduta, ez? Pentsa hemen gauzarrarotan ibiltzea. Bueno. Ikote, zaindu ondo eta hango gara. Eskerrik asko. Australiar giroan hasi gara eta Australiar giroan agurtuko dugu gaurko saioa, Arrate.
Hori da, entzuten ari gara Spirit Bird abestia, Xavier Rudd australiarrarena, eta bueno, abesti eder honetan egiten die ere keinua bertako aborigenei, eta izan da abesti bat oso berezia, oso barruan geratu zaidana, azken aldian deskurritu dudana, egia esan, eta beraz, hori, Spirit Bird, Xavier Ruddena. Bagoaz bihar bigarren kafearen urrengo saioa 27. maiatzaren 27 izango da, eta Arrate eta Txarri pozik izango dira zenbakien. Ja, gaina 27, hor, badao... Izan ondo, bihar esplikatuko diguzu hori Txarri, entzulei ere, bihar arte. Muxu, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Laugh and we cry and we sleep in your dust because we've seen this all before.